Kaixo, nire izena Bidet da, eta nire hau Izal, eta gu Gasteizen bizi gara, baina Marokon jaio ginen, eta 3 urtekin etorri ginen Gasteizera. Gure ama hizkuntza kasu honetan arabiarra da, darija da dialektoa, eta guretzean arabiarrez hitz egiten dugu, gure gurasoekin. Gero hemen ikasi genuen gaztelera eta euskara ere ikasi genuen, eta ja gero ere institutuan ere ikasi genuen frantsesa. Gure kasuan euskara erabiltzen dugu lanean eta baita ere unibertsitatean egiten dugulako guztia euskaraz. Baita ere ikasi dugu txikia ginenetik aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan eta ere batxilergoa egin dugu guztia euskaraz. Azkenean ikasi genuen euskara, azkenean gure osaba gomendatu ziolako gure amari eta puntatu zigun D ereduko eskola batean eta hortik aurrera beti egin dugu D eredu batean. Nire kasuan arabiarraz erabiltzen dugu etxean, gurasoekin, baina kanpoan ateratzen garenean normalean lagunekin eta gauza batzuetan, eskola ez bada, unibertsitatea ez bada, erderaz egiten dugu, eta gure kasuan gurasoekin guztia arabiarrez egiten dugu, baina gehian amarekin eta nire ahizpekin gehiago erderaz. Gero aparte ere txikia ginenetik 3 hezkuntza egiten genuen, euskera, ingelesa eta erderaz, orduan zen pizka bat, lio bat arabiarra hitz egiteko orduan, eta uste dut denborarekin pizka bat ahaztu dudala arabiarra edo ez dut asko eta gehiago erabiltzen, etxean ez bada. Azkenean zaila izan da euskara hitz egitea eta hobetzea, baina denborarekin, harremanekin eta guzti hobetzen joan gara. Etorkizunari dagokionez, pentsatzen dut agian jarraituko dudala euskaraz egiten eta ere irakasten euskaraz, eta gustatuko litzaidake ni beste kultura batetik etorri naizela, agian kulturartekotasun bat sortzea nire ikasgelan eta baita ere beste kulturak nolabait ikusteko gauzak egitea, eta beharrezkoa bada beste hizkuntzak erabiltzea familia etortzen badira agian laguntzea nire beste hizkuntzekin. Azkenean uste dut abantaila handia dugula hizkuntza asko ezagutzeaz, eta espero dut ere gure etorkizunean hizkuntza hauek erabiltzea, hobetzea, eta posiblea bada ere pertsona batzuk ere laguntzea, ikasleak eta familiak. Euskarari dagokionez esango nuke traiektu oso zaila izan dela, azkenean 3 urtekin etortzerakoan eta hainbat hezkuntza era berean egitea eta nire ama hizkuntzarekin ere jarraitzea pizka bat zaila izan dela, eta batzuetan baneukan arazoak edo zailtasunak euskararekin jarraitzeko eta gehiago ikasteko, baina denborarekin uste dut nahiko euskara ona lortu dudala, eta bai, kanpoan ateratzen naizenean ez dut gehienetan erabiltzen, baina bai lanean agian bada momentu batzuetan esaten duzula Marokokoa zarela eta euskaraz hitz egiten duzuenean esaten dute gala, baina nola egiten duzu euskara horrela hitz egiteko edo pentsatzen dute agian ez dakidala euskara. Gero azkenean euskara nahiko txikitua dago gaur egun, baina uste dut pizkanak egiten ari direla esfortzua gero eta gehiago erabiltzeko, eskoletan ja gero eta D eredu gehiago daude, eta beste ereduak pizkanaka kentzen ari dira, orduan uste dut aurrepasu batzuk egiten ari direla euskara gero eta gehiago erabiltzeko.